Bueno, egunon ba beste batez. Gaur kontane beste abenturatxo atiteko asmo egin geltza. Vale? Urbasaldea jumar dugu gaur, vale? Mila aldiz iogea bideo ontatio, orduan bakizue. Ez geatuko gor arte, vale? Ikusten dut hemen, konpondu induela eta bankutxoat eta jarri duela, vale? Gogora gortik pistatik kantera juten dela eta bakaikoa, vale? Gu betiko bidetik gora jungoa, vale? Tira. Bueno, eta hemen 10 segunduko geldialditxo bat, gaur egualdi hona daula behidazazue, ze politia dan, hemengo bizta. Hemen euskikin, igual ez da ondo ikusiko baina, sakanako itxasoa esaten deuna, gaur gutxi dau baina, ze politia ala arrantxe paren deula. Txutxurre, txutxurre. Amatzen, Puntxatxik iue. Txutxurre. Putxarrik eta gambok eta uarrainek eta txaigorrik eta ailekok eta dana gordare, Samielgoa antenak ebai. Guk inbar deuna da, hemen dixe eskubiko bideo gartu, vale? Venga. Hemen gatozela biden, goren egun partez, hemen moztu ingo du, vale? Hemen maiatza azpia edo arzabal azpia atatzen duen, bitxurra hartuko du, vale? Tira, lasai. Bueno, eta bitxurra ontatik etorria, vale? Hemen gurutzako dugu, ja gainea hemen hartzen dugu, behidazazue, ze ingurune politek, Artaun guztie, alar guztie, San Miel, Beriain, dotore, dana dotore. Eta hemen askotan egon gehan, leza hundi, leza hundi, ikusgarri da, progresio egia ez dauke hortik aurrea, zati askotan ganadu zalek eta txikentzuen paite harri egin dola, ganadu ez galtzeko, baina bueno, egitura beha ikusgarri da, bai, ikusgarri da. Vale. Guk egingo deuna da, hemendik aruntza jarraio. Tira, eta hementxe, hortxe leza hunditik 200 metroa eskaxea gertatzen da, Arrafela leizea, vale? Hau zaune intzan, azken aldin egin da, bisonte europearra edo zehatzeatio, bileuzuela gomen, zurdurak eta. Hemen estikekin jarriko enigola, ikusten duzuen. Ikusten zuen. Hemen behaldiko... Behaldiko zuloa da, orduan azkibili hemen, bale? Eti kontu... Behaldiko maldea mildegi da, hemen, bale? Kontu, bale? Venga, bueno, gaurko bidea, bale? Leza hundi hortxe ikusi deu, Arrafela hortxe ikusi deu, bidea dau, Bixenten Lio Sotao, bale? Etorri atagea, eta hemen pista ontantxe, bale? Pista hobak izue bain, atatzen dela San Adriango ermitia inguru horta, bale? Hemen gogora uzazue, pista hau ikusten dezuen hau, azken aldin gehi hau behizebilitadare, egurra atatzen ibili delako. Hau gogora uzazue dela, petroleo bidea deitzen zaiona, bale? Gogora uzazue, 70 hamarkadan ibili zilemen belgago alemanak, urbasa eta entzia inguruotan dana kata gehien petroleo bilatzeko. Eta hemen dau pista bat, asko gaina señalizatu gabe dau, olderi zehaino. Beste pare bat ordu, pagadi guztie zeharkatzen duna, bale? Nere kanalen ikusitako zuen, bale? Baina, bueno, guk hortiz esetuko, bale? Tira. Gu hemen txegatoz, bideo ontan txegatoz, hemen gogorau, Zalbidea Dijon galtzadea edo gurutzatzen dula, abartzu zaldeti datorren da, lezaun aldeti datorren bide gurutze bat ito, eta hemen dixe aurra bat, bale? Bueno, tortxe gatoz, hemen hartu deu San Adriango ermitea ikustea, hemen dixe gatoz, bapaten, pum, zelegu, ze biztak. Eta hemen txe, San Adriango Eliza, eta behidazazue, handiago tontorrak ze dotore ikusten dien. Ze ikusgarri da leku hau. Ikusgarri da leku. Hantxe baiza gaine daugau. Gu esan dezagun leiza hundita hortzik utzi ditula. Arrafela leizea eta horko zulo. Bea ezazue, lehor dago hau, ez dau belarri hemen. Eskerrak, pago lehortu bedaren, bestela, basamortu emate honekia. Baina bidea ezazue ze egualdi politia eta ze bista daren hemen.
Iturgoiengo Trinitateko ermitxare antxe gainen. Zein da? Han. Behitu zazu hemen, baseliza ontatio daren biztak. Lizarra gamentxe eran, tan dorrao eta unanu. Antxe arbizu, txarri, lakuntza, antxe Samiego antenak, hortxe dana alar, gambo txiki uarrain, hor aieko, sastarri agauzko belardik, txaigorri eta altzaniko mendilorroi dana, urdingo biaitzorik eta bista dotorek, beriain. Hau dana gogor hau handia da, bale? Hau U bat bezala egiten duen hau, bale? U hau handia da. Eta hementxe igande hontan festa egiten da hortxe, San Donatoko elizan. Gogor hau, bi santu dauzkela, San Donato eta San Cayetano, jende gutxi daki baino. Bale? Hemen dare bizta, hemen. Bueno, eta hemen txego zauzazue, inguru neotatio. Handiako tontor guztik. Gogora zazue igande honetan, bale? Festa egiten dala horre San Donato gain hortan. Eta indik ez du, unanutik gora jun, kotxea hortxe utzi eta pistatik hemen ise gora igo. Edo bestela, unanutik bertatik pista bat ateatzen da, eta ea maten zaitue, pistoi kotxez jundik ezue, ia u horren bukaeraino. Han langat bilauko zu eta jartzua. Hemendik aurre ezin da jun kotxen. Egin behar dezuena da, hor utzi kotxea, aurre esagun da, gainez gain behize hona bueltauta. Hortxe bilauko zu festa. Hortxe. Hortxe dago San Miel, Zerlo gaine. Han zen mendi esan diazu, Josebe? Txutxurreko puntatxik, besteok. Beloki eta Irumugarrieta. Aldaon da hori dana, Pardarri, Putxerri honea xau ikusten da. Gambo txiki, Uarrain, Ezkerreago Gaineta. Gero Aileko aldea. Aileko eta dare. Ailekon atzeti bezala sastarri ikusten da eta geho agautz eta hemen dibeiz Txaigorrita. Atzen Izarraitz. Atzekoa Izarraitz. Erlo Izarraitz. Sastarri natzeko gue. Bai. Eta gero Arautz. Eta gero hemen dare danak. Irumugeta, handik intxuspu eta Hemen danak, hori danak. Eta zeake bai, atxurbiri guztea, bide hor. Atxurbi bai. Zeatik eskubia esago. Intxuspu baino, osea, berno, bagizu, bai. Bernoko txoko antxe dauna da, handik guztien jena di. Atzeago gue. Zea, gorri guztien da. Bai, bai. Adie, atxurbi daue. Atxurbi, aldapea dugu ere, Bai, handik bizta baita erra dare, Bai. Eta aratz justu eta izkorri. Leku zoragarri, privilegiatu zueak, etxetio, ordu erdia duztu, otanak. Eta bain, San Adriango ermitea baseliza ontatio, tapa, horre segetxiko gaga. Tira, handik San Adriango ermiteati etorri gehan, gainez gain, eta hemen txeia behize, paso ontatik, jetxi eta bera hartuko dugu galtzadan, bale? Hau igarota. Tira da, bide ontan txegatoz, goiko desbiderak eta hartu deu, eta bide ontan txegatoz. Gogora uzazue goizen, hemen dixe etorri gehala, bide hortatio, bale? Baina hemen digora hartu deu, bale? Hemen digora hartu deu, horrea june egin duela, bale? Baina hemen dixe, bale? Eta oin ingo deuna da, bueno, hilo gehan leku berdinetik ja, jetxiko geha etxarriño. Tira, eta hemen txe depositutan, bukaera, bale? Gaur buelta xamurra arreix bat egin deu, eta, bueno, ez zerrez dauke, baina, bueno, hemen betiko bidetik, kotxea horrutzi, eta hemen di buelta txot egiten deu, eta oantxe esango izuet, zenba denbora, guatzan. 3 ordu eta 53 minutu, bale? 3 ordu eta 53 minutu. Bueno, 4 ordu eskaixen, buelta txot, bale? Berotzen haste ordune gaur, berotzen nahi da, eta ordun ja gaur
borratixe, ikustez beha, izarditan da, vale? Eta xamur bat, leza hundi ikusi deu, jo Arrafelako leizea ikusi deu, Bixenten Leiosorota edo ikusi deu, petroleo bidea eta hori danak eakutsi zuen zein dan, Txaparral bidea, leza hundiko bidea eta hori gorgeatzen dira, vale? Eta gero, bueno, San Adriango baseliza eta horko pista dotorek, vale? Orduan, bueno, traka utziko izue beti bezala, eta gustoko batzue, goizeko buelta txikioitak bat itxiko. Vale? Venga, boi, me gustai, o arpidetu, o konpartitu bali medik ezue, oso ondo, vale? Beti bezala, ez dago diruz, ez da inoiz zeuko, gure altxor txikio geak usteko zue ditzen eta, vale? Eta euskera pixka eta bultzatzen, saren, vale? Boixe, nahi zuen arte, venga, agur.